pollo asado, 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 asado con ensalada. Buen menú, señor. Gaur arraultza flanak prestatuko ditugu. Flana osagai gutxiko errezeta da, baita erreza ere, eta oso postren goxo eta dastagarria. Errezeta hau egiteko osagaiak: esne litro bat, 6 arraultza, esne kondentsatu pote bat, azukrea, kanela rama bat, laranja azala, limoi azala. Enda bizi esnea prestatuko dugu. Esnea kasolara botako dugu kanela erramarekin, limoi eta laranja azalarekin batera. Esnea berotzen uzten dugu, osagaien zaporea harrapa desan. Gero otzitzen utziko dugu. Lehenengo karameloa egiten hasiko gara. Egokien uste dugun moldeetan azukrea jartzen dugu, eta sutan jarriz urtu arte. Arreta handia jarri behar da prozesu honetan. Gehiegi egin dezakegulako eta gustu mingotza har dezake. Baita erretzarekin ere, kontuz. Orain arraultza kontzi batean hautsiko ditugu, eta 3 azukre koilara da botako ditugu esne kondentsatu apur batekin. Esnea botako dugu urren, eta ondo irebatuko ditugu osagai denak. Irebatu duguna karamelodun ontzietan botako dugu. Labea bero edukiz, ur apur batekin azpialdean jarriko ditugu ontziak Maria bainuan egin ditzazen. Flana listo dagoen jakiteko, orratz batekin zulatuko dugu. Garbi irtetzen bada, flana eginda dago. Krema apur bat urtetzen bada, bestalde oraindik gehiago eduki behar da. Bukatzeko, otzitzen uzten dugu, eta gero desmodatu egingo dugu. Bukatu da gaurko errezeta. Orain on egin dezazuen eta gozatzera!